ibilgailu elektrikoen erabiltzaileen elkartea edo haube. Erabiltzaileek eta ibilgailu elektrikoetan interesa dutenek osatutako irabazi asmorik gabeko elkarte nazionala da, elkarte hau mugikortasun elektrikoa kargatzeko azpiegitura publikoaren eta administrazioen pizgarrien bidez bultzatu beharratik sortu zen. Zeintzuk dira muturrak? Ibilgailu elektrikoaren garapena sustatzea, irabazirik gabe, baita horretarako beharrezkoak diren ekipamenduak, aplikazioak, zerbitzuak eta azpiegiturak ere. Ibilgailu elektrikoen erabiltzaileen eskubideak eta interesak babestea eta defendatzea. Informazio eta ezagutza truke gisa balio du. Zein jarduera egiten ditugu? Ibilgailu elektrikoaren sektoreko enpresa eta erakunde publikoekin elkarrizketa mantentzea. Karga erdi azkar eta azkarrerako azpiegitura publikoak zabaltzeko beharra ahalik eta udaletxe eta erakunde publiko gehienetara iristea. Erakunde publiko eta pribatuek ibilgailu elektrikoaren ezarpenean sustapena, aholkularitza eta informazio plataforma gisa jardutea. Kolaboratu ahal den neurrian tokiko enpresekin marketin, ikerketa eta garapenean, ehun elektrikoaren mugikortasunarekin zerikusia dutenak eta sare elektrikoan kargatzea eskatzen duena. Zeintzuk dira hauben sartzeko baldintzak? Parte hartu ahal izango dira, ehun elektrikoa edo entxufagarria den ibilgailu hibridoa duten pertsona fisiko guztiak, izan autoa, kuatrizikloa, motozikleta, ziklomotorra edo bizikleta, eta mugikortasun elektrikoarekin zerikusia duten gaietan interesa duten guztiak. Elkartearen aipatutako helburuen.